duintasunez provokaziori eutsi zion atzo Alsasuk. Larunbatean milaka lagun hurbildu ziren herrira, Ciudadanos, Alderdi Popular eta Voxen ultraeskuindarren bizita gaitzesteko. Mugikortasuneko zerbitzuak bizikleta publikoen zerbitzu berria proposatu du. 24 orduz erabilgarri, 250 bizikleta elektriko geltokiak auzo guztietan egonen dira. Proposamenaren ildoak dira sistema erabilerra arraza izatea, erras ordaintzeko moduko tarifak 5 euro hileko eskaintza, eta familien 95%ek zerbitzu hori edukitzea 500 metro baino gutxiagora. Javier Caltzakorta filologoak hitzaldi bat emango du gaur Condestable Zibi Boxean emakumearen figura euskal baladetan hizpide hartuta. 7:30 aintzinera aurkeztuko da Euskal Baladak, azterketa eta edizio kritiko liburua eta sarrera librea da. Azaroaren 6tik 19 trafikoaren errententziak aurreikusten dira Iruñako ingurabideko Taxoare eta Badostain arteko zatian, konserbazio lanak direla eta. Norabide bakoitzan erreia bat itxiko da lanaldia zehar, beraz, puntako ordutan ordezko bidetatik joatea gomendatzen da. Nafarroko aran ezberdinetara bizitak eta izokinen eta basafanoren zaintza ezagutzeko jarduerak ingurumenaren agendan, horrez gain Iratiko basoan, barna ibilbideak edo Pitilasko aintzirara txangoak antolatu dira. Nafarroko gobernuak 2019rako zerga neurri buruzko foru lege proiektua onartu du, beste hainbat neurriren artean, merkataritza gune handien gaineko zerga berreskuratu eta langilek enpresan duten inplikazioa areagotzeko onura fiskal berriak ezarri dira. Persona fisikoen gaineko zergan adinekoentzako salbuespen berri bat planteatzeaz gain. Berso saioak errezitaldiak aurrentzako ekitaldi bat, zientzia eta roka uztartuko dituen ekitaldia eta solasaldiak izanen dira 2018ko bersoaroan, ostegunean izanen da lehena. Espainia Ciudadanaren ekitaldia izan zen Alsasun igandean, 500 lagun inguru hurbildu ziren Alsasura, Ciudadanoseko Albert Riberaren hitzaldia entzutera. Harekin Alderdi Popularra eta Vox alderdi ultraeskuindarrak. Alsasuko batzarrak hala erabakita ospakizuna egin zuten herritarrek Iortia plazan. Musika eta besta giroa gailendu ziren. Eskuindarren iritsieran izan zen tensio unerik gorena, baina ez ziren provokaziotan erori. Kanpaindoinuak hartu zuten ezusteko protagonismoa Alsasun. Gazte batzuk kanpaidorrera igo eta kanpaiak astinduz isilarazi nahi izan zuten Espainia Ciudadanosekoen hitzaldia. Soinu artean egin zuten hitzartzea Ciudadanoseko buru Albert Riberak eta arekin batera hitz egitera irten zirenak ere. Oihu artean hartu zituzten eta oihu artean joan ziren etorritako bide berberatik. Larunbatean bertzelako giroa zegoen herrian, izan ere milaka lagun elkartu ziren Alsasuko kaletan. Gure minarekin jolasean ari diren hoiek, gure herria errespetatzen ez duten hoiek, justizia ukatzen duten hoiek ez dira ongi etorriak. Deiadar ozen hori entzun zen Alsasuko foruen plazan. Herriko batzarrak asteartean eman zuen deialdiaren berri eta 4 eguneren buruan milaka lagun elkartzea lortu zuten. Txalo artean abiatu zen, baina manifestazio osoan isiltasuna izan zen nagusi. 45 minutu beranduago heldu zen manifestazioa abiapuntura. Antolatzaileek lehenik eta behin herriaren jarrera irekia azpimarratu zuten. Berriro ere hemen elkartu behar izan gara. Konplizitateak josi landu eta elkarrekin ozen esateko herri hau plurala dela, solidarioa, sendoa, urtetan ongi etorri eman izan diona jende askori. Aniztasun horren baitan ezberdintasun ugari badaude ere elkar errespetatzeko eta ulertzeko gaitasuna dutela gogораzi zuten. Jakin badakigu haize bolada hauek ekaitza ekarriko duten seinaleak direla eta elkarrekin zeharkatu beharko dugu, ohartarazi zuten. Horregatik eskertu zuten jasotako babes osoa, beste behin elkartasun olatu batek blaitu egin gaitu eta horrek ez du arazoa desagarrarazten, baina unezaletan laztan goixoa dakar eta burua tente jarraitzeko behar dugun energia ematen digun. 2 urteotan min handia jasan dutela azpimarratu zuten alsasoarrek euren herriaren irudia
desitxuratu egin dutelako komunikabide eta arduradun politiko batzuk. Interes politiko horretan jokatzen dute ekitaldi eta jokabide zikina dela deritzote. Gure herriaren aurkako beste eraso bada, ankerkeria oso zegina salatu zuten. 3 alderdiek Alsasu eskubiden ukaziorako simbolo bihurtu nahi dutela eta aldi berean Espainian botoak irabazi nahi dituztela uste dute. Ordu batzuk baino ez dira falta eurak etortzeko eta imaginatzen ditugu kezkaturik egongo direla, ateri nahi dituzten etekinak askoren artean banatu beharko dituztelako eta agian ez diogulako biktima rola emango nahi duten gizara. Mugikortasun zerbitzuak Iruñako udalaren mugikortasuneko batzordeari aurkeztu dio datorren asteartean bizikleta zerbitzu publiko berria sortzeko proposamena. 24 orduz egongo litzateke erabilgarri urte osoan zehar. Metropoli zerbitzu bihurtzeko asmoz garatuko litzateke. 250 bizikleta izango lituzke guztiak elektrikoak eta hiriko auzo guztietan banatutako geltoki kopuru handiago izango luke. Horrela bizikletak maileguan hartzeko egungo biziz zerbitzuak dituen mugak gaindituko lirateke. Geltoki kopuru eskasa, bizikleta kopuru urria, ordutegi mugatuak gehienez ere 7 herritatik 10 zaharkitutako teknologia erabiltzen duen sistemaren maila tekniko kaskarra eta bizikleta modeloak zeinek galarazten baitute bizilagunen parte handi batek hoiek erabiltzea. Hoiek dira egungo zerbitzuari dagokionez hauteman diren arazoak. Mugikortasuneko alorreko teknikariek ebaluazio txosten batean islatu dituztenak, sistema aldatzea gomendatuz. Alde ekonomikoari dagokionez, bizikleta publikoen zerbitzu berriaren urteko kostua 860.909 euro joko luke. Kostu horri kendu beharko litzaiozke erabiltzaileen tarifetatik lortutako diru sarrerak, eta mugikortasun zerbitzuak uste du balitekeela kopuru horrek urteko kostuak estaltzea. Halako moduan, non zerbitzuak autofinantziarako joera izango luken eta horrela ez lioke udalari inolako gasturik ekarriko. Kontratuaren indarraldiari dagokionez 2 aukera dituzte eskuartean, alde batetik 3 urteko kontratua beste 2 urtez luzatzeko aukeraz. Kasu honetan zerbitzua Iruñerriko gainerako udaletara zabaltzea zailago izango litzateke. Bestetik 5 urteko kontratua metropoli zerbitzua eratzeko aukera barne. Eskuartean duten proposamen berriarekin aldaketa nabarmenak egongo lirateke. Lehenik eta behin bizikleta bat hartu edo uzteko geltokiak 5 izatetik 20 igaroko lirateke. 300 gorakada eta hiriko auzo guztietan banatuta egongo lirateke. Halako moduan, non herritarren 85 geltoki bat izango lukeen bizitokitik 500 metro baino gutxiagora. Bigarrenik, Iruñako herritarren eskura jarriko lirateken bizikleta kopurua 150 hasiko litzateke, oraingo sistemak zituen 100 bizikletatik 250 bizikleta bitarterako jauzia eginez. Gorakada hori alorrak asteartean mugikortasuneko batzordera eramango duen proposamenaren arabera hasiera batekoa soilik litzateke, kopuru hori handitu ahalko litzatekelako behin benetako erabilera ikusita. 3. berritasun gisa, proposamenak planteatutako zerbitzua 24 orduz egongo litzateke erabilgarri, urte osoan zehar, Sanferminetan salbu. Egun horietan zerbitzua eten eta bizikleta jasoko liratekelako. Azkenik eta errendimentuaren ikuspuntutik proposamena jasotzen du zerbitzua osatzen duten bizikleta guztiak elektrikoak izatea. Zehazki pedalei erakiteko laguntzadunak, horrela errastuko litzateke edozein pertsonak bizikleta horiek erabiltzea, egin beharreko distantzia, sasoi fisikoa eta lurzoruaren desnibela gora bera, bereziki Iruñak duen orografia aintzat hartuta, non hainbat desnibel baitago auzoen eta hiriko erdigunearen artean. Horrez gai, proposamenean, planteatzen da enpresek plaka fotovoltaikoen sistemaren instalazioa eta mantentze lanak eskaintzeko aukera kontratuak
iraun bitarte, hoien bidez, hornitzeko geltokiek behar duten energia guztia edo energiaren parte bat. Ekimena abian jartzekotan, Iruñako udalak bultzatutako mugikortasun jasangarriko ituna aintzat hartuko litzateke, eta horrek egungo beharrak asebete nahi ditu, egun dauzkagun baliabide naturalen etorkizunak kinka larrian jarri gabe. Banakako garraio zerbitzu publiko honek herritarren eskura jarriko lituzke bizikletak, beren ohiko joan etorriak egin ditzaten. Honako ingurua beharrek sortzen dituzten mugak desagerraraziz, ibilgailua erostea, aparkatzeko arazoak abiapuntuan zein helmugan eta lapurretak. Hasiera batean, biziz zerbitzu berria udal mugarteari mugatuta egongo litzateken arren, proposamenak aintzat hartzen du zerbitzua, Iruñerriko beste udalerri batzutara edatzeko aukera, kudeatzen mandatuaren formula bidez. Tarifei dagokionez mugikortasun alorreko ekimenak prezio sozialen alde egiten du. Horrek erraistuko lukeelako persona guztiek zerbitzua erabiltzeko aukera izatea. Horren oinarria hileko abonamendu litzateke 5 eurokoa. Tarifa hori ordaintzeak eskubide emango luke zerbitzuko bizikletak erabiltzeko beste ezer ordaindu gabe, gehienez 30 minutuz eta baldintza bakarra litzateke bizikleta bat utzi eta beste bat hartu arte gutxienez 5 minutuko aldea egotea. 30 minututik gorako erabilera aldiei ordainketa gehigarriak ezarriko litzateke, erabilera denboraren arabera ezarritako tartekin. Emakumearen figura euskal baladetan. Horra gaur Kondestable Zibiboxian emango den hitzaldiaren ardatza. Hizlaria Javier Kaltzakorta filologoa izango da. Gai horretan aditu jantzienetakoa baita eta hitzaldia barne hartuko du berriki argitaratu den euskal baladak. Azterketa eta edizio kritikoa liburuaren aurkezpena. Saioa 7:30 hasiko da eta sarrera librea da. Nafarra Ateneoak antolatu du eta elkarte horretako euskal kultura arloko kide Josu Jimenez arituko da aurkezle lanetan. Emakumeek protagonismo nabaria dute euskal balada edo erromantzetan. Nekez topatu daiteke emakumerik ez duen baladarik. Askotan bat baino gehiago ageri dira eta rol desberdinak hartzen dituzte. Gauzatzen dituzten rolak adierazteko moduak eta baladetan emakumei buruzko zein ikuspegiri heltzen zaion aztertuko ditu hitzaldiak. Balada desberdinetako adibideak izango dira aztergai 15. mendeko bazter etxetik hasi eta 19. mendeko zaldiak eder zela arte. Hori guztia Kaltzakortak gaur aurkeztuko duen lanaren barruan ere bai. Baladak edo erromantzeak poema narratiba dira berso formatuan oiz kanpoko gertakariak kontatzen dituztenak. Euskal literaturan perla handiak daude eta adituen usteetan aberastasun hori ere handiagoa izan zen, baina ez da gurera iritsi. Kaltzakortak euskal baladak azterketa eta edizio kritikoa argitaratu berri du 2 liburukitan. Lan horretan euskal baladen ia korpus osoa aztertzen du, guztira 100 balada aztertu eta bildu bai ditu. Hoietako batzuk orain arte ezagunak zirenak dira eta beste batzuk berak topatu eta berreskuratu ditu egindako bilaketa sistematikoaren bidez. Ez bairik gabe egilea euskal ahozko literaturari buruz gehien dakiten personetako bada uneotan eta jakindu Antonio Zabala ahaztezinaren bideari jarraitzen. Kaltzakorta jatorrizko dokumentuetara jo du, kanta hoien lehendabiziko transkripzioetara. Ahozko narrazio berso hauen antologia osatu alizateko. Goxo zein tragiko beti biziak diren pieza bildu ditu. 1500 orrialdez osatutako 2 liburukietan. Zeinetan baladen indar poetikoa, testu horiek gordeta duten xarma jasotzen saiatu baita. Javier Kaltzakorta Markinan jaio zen, filologia irakaslea Deustuko Unibertsitatean eta Euskaltzaindiaren herri literatura batzordeko kidea da. Ahozko literaturan aditu nagusinetako bat jotzen da, eta Labairu institutuarekin
elkarlanean aritzen da. Horrekin, hain zuzen, esaera, zahar, ipuin, kopla eta baladen inguruko artikulu eta ikerketa ugari argitaratu ditu. Mendebaldeko euskal baladak esaterako. Asteartean mantentze lanak egiten hasiko dira Iruñeko ingurabidean. Taxoare eta Badostain arteko zatian eta ibilgailuen zirkulazioan eragina izango du 2 asteko denboraldian. Jarduera ezberdinak medio trafiko norabide bakoitzeko errei batera erregulatuko da. Ondorioz, ordezko ibilbideak egitea gomendatzen da bereziki puntako ordutan. Herri lanen konserbazio zerbitzuak lanetarako hasiera batean aurreikusitako egutegia eta ordutegia betetzeko baldintza meteorologikoak hartuko dira kontuan. Lanak eguraldia dela eta behar bezala egin ezin badira eten eta ondorioz atzeratu egingo dira. Obrek ibilgailuen zirkulazioan eragina izango dute Iruñeko ingurabideko Taxoare eta Badostainen artean. Zehazki, galtzada bakoitzeko errei bakarra jarriko da. Lanaldi bakoitzan 2 erreietan txandaka egingo da lan, eskuina eta ezkerra, norabide bakoitzeko. Eskuineko erreia egitean, horren barneko irteerak itxi egingo dira trafikoarentzat eta norabidez aldatzeko hurrengo lotura edo elkargunea erabiliko da. Lanak 10 zatitan egingo dira eta batez ere bide zorua indartuko da, zahartuta eta ebakiekin aurkitzagatik. 5 zentimetroko lodierako materialaren geruza berria emateaz gain bideko markak, ikurrak eta zebrabideak berriz margotuko dira. Besteak beste, lan hauek aurreikusi dira, galtzadan zehar butimosa nahasteketako 8.900 tona edatzea eta alboko eta erdiko marken 19.000 metro lineal, zebrabideen 200 metro karratu eta zoladurako gezien eta ikurren 150 metro karratu berriz margotzea. Ingurumenak jarduera ezberdinak antolatu ditu Nafarroko haran ezberdinak ez ezik izokinak zaintzeko prozesua edo basafaunaren berreskuratzen lanak ere ezagutzeko, azarorako prestatutako agendan. Azaroko larunbat guztietan erronkariko naturaren interpretazio zentrorako bisitak gidatuak egingo dira. Bisitak goizeko 11etan, eguerdiko ordu batetan eta arratsaldeko 5etan hasiko dira zentrotik bertatik. Azaroaren 7an asteazkenean berriz nahi dutenek Iratiko basora joateko aukera izango dute. Nafarroko ezinbesteko 30 bidexkateriko bat egiteko, hain zuzen ere, Errekaidorra bidea da, eta bertan Iratiko basoaren ezaugarriak ezagutzeaz gain, kuboaren ur jauzia bisitatu ahal izango da. Basoak izan dituen erabilera tradizional ezberdinak ezagutzearekin batera. Ibilbidea 10 kilometro ingurukoa da eta 3 bat ordutan egin daiteke. Parte hartzeko izena eman behar da. Oronoz Mugairiko arrain aztegirako bisitak egingo dira azaroaren 10 eta 17an. Era horretan, Nafarroko ibaietan arrain hazkuntzaren fauna konserbatzeko lanen berri emango da. Zehazki, izokinak zaintzeko prozesua azalduko da. Jarduera goizez egingo da eta beharrezkoa da aurrez izen ematea. Bestetik, azaroaren 24ean larunbatean haurrentzako jolasak dinamikak eta isialdi libreko jarduerak antolatu ditu ingurumenak. Haurrak ingurune naturalera gerturatzeko asmoarekin. Jarduera erronkariko zentroan burutuko da, 5:30 7:00. Azaroaren 5ean, igandean interesatu guztiek basafaunaren Nafarroko ospitalea ezagutu ahal izango dute. Basafaunaren Ilundaingo berreskuratze zentroan egiten duten lana ikusiz. Hitzordua 11 aterritan izango da eta parte hartzeko ezinbestekoa da izen ematea. Gainera, hilabete osoan zehar, natura koloretan erakusketa bisitatu ahal izango da, Arroilen interpretazio zentroan. Naturaren argazkilarien Madrilgo elkartearen erakusketan bat-bateko 30 argazkiren bidez, naturako koloretako espektro osoan zehar ibilbide bat proposatzen da. Foru Gobernuak 2019erako zerga neurriei buruzko foru lege proiektua onartzea erabaki du, eta luze gabe Nafarroko Parlamentura igorriko du Nafarroko aurrekontu orokorrekin batera tramitatzeko. Lege proiektua zeharkakoa da, zerga arloko 11 foru legeren aldaketa dakarren heinean.
Araudia errealitate eta egoera sozial berrietara egokitzea da helburu nagusia. Egunean jarriz eta interpretazioari dagozkion zenbait gai argituz. Berritasun gehienak teknikoak dira, baina zenbait aldaketa garrantzitsu nabarmen daitezke. Lehenik eta behin Nafarroko gobernuak merkataritza gune handien gaineko zerga berreskuratzea planteatu du. Merkatari txikien zein ingurumenaren mesedeko hiri egituraren orekari eusteko helburuaren harira. Zerga horren xedea da merkataritza guneen eta saltoki handien ahalmen ekonomikoa kargatzea. Kanpo efektu negatiboak sortzen bai dituzte, bizitza kolektiboan eragina duten kostu ekonomiko eta sozialak bere gain ez hartzeagatik. Bereziki hiriguneetako ehunari eta jarduerei, lurraldearen antolamentuari, ingurumenari eta azpiegiturei dagokionez. Gogoratuko denez, zerga hau Nafarroko parlamentuak indargabetu zuen Nafar araudiaren aurka auzitegi gorenean eta beste autonomia erkidego batzuetako araudien aurka Europar Batasuneko justizia auzitegian jarritako errekursoek sorrarazi zuten segurtasun juridikorik ezaren ondorioz. Persona fisikoaren errentaren zergari dagokionez, lau onura fiskal berri ezarri dira Nafarroko enpresen konsolidazioa hobetzeko. Enpresen jarraikortasuna bermatzeko eta langilek enpresan duten inplikazioa eta akziodunerian duten parte hartzea sustatzeko. Zehazkiago esan da, salbuetsita egongo da enpresa langileei eskualdatzen dieten enpresarien ondare hazkundea. Langilek enpresa erosteko ordaindutako zenbatekoak 15% kuota kankaria izanen du eta, gainera, zenbait baldintzaren arabera akzioen eskualdatzea ez da espezian egindako ordaintzat hartuko. Bestalde, salbuetsita egongo dira langilek enpresetarako patenten berriak lortzean irabazitako sariak. Gainera, 3.500 euroko muga berria ezarri da enpresariek gizarte aurreikuspeneko sistemetara egindako ekarpenetarako, langilek jasan dezaketen zergapetze bikoitza saiesteko. Persona fisikoaren errenta zergarekin ere loturik nabarmentzeko modukoa da 65 urtetik gorako adinekoen ondare hazkunden gaineko zerga karga baztertuko duen berrin bertsioagatiko salbuespen berriaren sorrera. Baldin eta lortutako zenbatekoa biziarteko errenta bat sortzeko erabiltzen bada. Neurri honen bitartez adinekoen bizi kalitatea hobetu nahi da, bizi itxaropena gero eta handiago duen egungo gizartearen testu inguruan. Eta persona fisikoen errenta zergaren akordio notarialen bitartez adostutako janariengatiko urteko kopuruei emandako tratamentuan prozedura judizialen bitartez ezarritakoekin parekatuko dira. Neurri honen bitartez, zergadunarentzat tramitea azkarragoa eta erosoagoa izatea lortu nahi da. Berso saioak errezitaldiak aurrentzako ekitaldi bat, zientzia eta roka uztartuko dituen ekitaldia eta solasaldiak izanen dira 2018ko bersoaroan. Ostegunean izanen da lehenbizikoa. Programazioari dagokionez, ostegunean arratsaldeko 8 Gurutzeko plazako institutuko areto nagusian ariko dira Aitor Mendiluze, Nerea Ibarzabaleneko Lazkoz, Sustrai Kolina, Miren Amuriza eta Julen Zelaieta. Gai jartzailea Alaiz Rekondo. Berso jaialdi batek emango dio hasiera ohi bezala aurtengo berso aroari. Urteroko moduan punta-puntako bersolariak izango dira oholtzan. Gazteak zein beteranoak, baina denak eskarmentu handikoak. Bersolari nafarrekin batera, Lapurdi, Gipuzko eta Bizkaiko bersolariak izango dira berso aroaren lehenbiziko saioan. Hoietako 5 iazko bersolari txapelketa nagusian hartu zuten parte eta 2 finalean kantatu zuten. 6. Nafarroko txapelduna izana da. Azaroak 10 larun batean, eguerdiko 12 eta arratsaldeko 6 Sanduzelaiko Zibiboxeko aretoan, bortz eta 11 urte tarteko aurre zuzendu berso antzerkia, Lanku Produkzioak, Petresku Etzi Ezetzi egilea Jon Maia, antzesleak Eneko Arrate eta Ider Perez. Gaztetxo asko etortzen dira Euskal Herrira, beren familiekin bizi berri bat hastera. Bertako eskolan kuadrilan integratzeko bidea ez da beti erraxa izaten eta ez eta
bertakoentzat haien esperientzian barneratzea ere. Honako hau hoietako gaztetxo baten historia da. Laida errumaniarrarena. Umorearen, bersoen, antzerkiaren eta musikaren laguntza eta denon parte hartzearekin dena erraxago izango da Laidarentzat. Bestetik, emanaldi berexia izanen da azaroak 13 asteartean 7:00 Zibibox Kondestableren jauregiko patioan. Parrapean ahotsa gitarra, ukelelea Ane Garzia, saxoan Itziar Castillo, ahotsa ukelelea Gotzon Barandiaran, ahotsa Josu Landa, parra bi Violeta eta Nikanor Nebarrebak. Baten kantuez eta bestearen poemez osatutako herrizatala da Parrapean. Txileko sortzaile handiak biak 20. mendeko erreferentzia ezinbestekoak. Urteak pasatzen dira, mendeak aldatzen dira, baina genioen lana bizirik dirau. Blaitzen gaituen errealitatea kultur sorkuntzaren ikuspegitik nola tratatu behar dugun etengabe egindako hausnarketek zipristindutako bi artista handiren lanak gozatu izango ditugu Parrapean. Bestetik, azaroak 15 ostegunean 7:00 Zibibox Iturraman, hitzaldi aretoan jakinduriek mundue erreko dau. Bersolariak dira Julio Soto, Jone Uria, zientzilaria dira Joseba Aldasoro, Carmele Gomez eta Marco Galarza. Aurkezle berriz Kike Amonarriz. Zientzia da giza kulturaren zati handi bat eta zientziaren oinarriak ezagutu gabe kultur ondarearen zati hori gabe geldituko ginateke. Zientziaz gain bersolaritza ere euskal kulturaren ondarea dugu. Bersolaritzaren gakoa da bizitza kantatzea eta egunero jasotzen dugun gehiegizko informazioan lixeritzen laguntzea doinua, errima eta neurriaren bitartez. Bien uztarketa da emanaldi hau, Kike Amonarrizek gidatuko duen jakinduriek mundue erreko dau emanaldian bi bersolari eta bi zientzilari izango dira oholtzan. Zientzilariek gaurkotasuna duen kontu zientifiko bati helduko diote eta bersolariek bersoa jarriko dizkiete gaiei. Bestetik, azaroak 20 asteartean 7:00 Zibibox Kondestableko patioan, bersolariak Idoia Granizo, Irati Alkantarrilla, Joanes Ilarregi, Txaber Altube, Xabat Ilarregi eta Ane Zuazubizkar. Gai jartzaile lanetan Ainhoa Larretxea. Bersolari gaztentzako saio eskainiko du aurten ere berso aroak. Aurtengoan 3 bersolari nafar eta gipuzkoar, bizkaitar eta lapurtar bana arituko dira kantuan. Azken urteotan, sariketetan, txapelketetan eta plazaz plaza trebatzen ari dira eta bersolaritzaren arrobi oparoaren isla dira, 6 bersolari hauek. Saio honetan bersolaritzaren etorkizunaz eta belaunaldi berrien bersolaritzaz gozatzeko aukera izango da. Azaroak 22 ostegunean 7:00 Zibibox Iturraman hitzaldi aretoan solasaldia. Bersolaritza eta roka izlariak Alberto Irazu Jon Maia, aurkezlea Saio Alkaiza. Harreman emankorra izan dute azken urteotan bersolaritzak eta rock musikak, baina ez da beti hala izan. Garai batean oso bi mundu diferenteak ziren, zaleak apenas konpartitzen ez zituztenak eta pentsa ezin bien arteko uztarketa. Horretaz gain, asko dakite gai jorratuko duten bi personek, Alberto Irazu musikaria izateaz gain, roka puntua liburuaren egila da. Bertan, bien arteko harremana xe aztertu du. Jon Maia berriz, bersolari ezaguna da eta musika taldeak ere sortu ditu. Horrez gain musikari askorekin lan egin izan du. Biek ala biek gai interesgarri honi helduko diote, Saio Alkaizaren gidaritzapean. Bestetik, azaroak 27 asteartean berso saioa 8:00 Gurutzeko plazako institutuko areto nagusian. Bersolariak Maialen Lujambio, Miren Artetxe, Amets Arzaiuz, Aimar Karrika, Saio Alkaiza eta Unai Agirre. Gai jartzaile lanetan Maite Berriozabal. Aurtengoan ere berso saio batek itxiko du berso aroaren egitaragoa. Euskal Herriko azken bi txapeldunak, egungoa eta duela 4 urtekoa izango dira taula gainean. Haiekin batera esperientzia handia duen zenbait belaunalditako bersolariak.
bersokera diferenteak entzuteko parada egongo da urtengo bersoaroari emaiera biribila emango dion emanaldian. Duintasunez provokaziori eutsi zion atzo Alsasuk. Larunbatean milaka lagun hurbildu ziren herrira, Ciudadanos, Alderdi Popular eta Voxen ultraeskuindarren bizita gaitzesteko. Mugikortasuneko zerbitzuak bizikleta publikoen zerbitzu berria proposatu du. 24 orduz erabilgarri, 250 bizikleta elektriko geltokiak auzo guztietan egonen dira. Proposamenaren ildoak dira sistema erabilerra arraza izatea, erraz ordaintzeko moduko tarifak 5 euro hileko eskaintza eta familien 95%ek zerbitzu hori edukitzea 500 metro baino gutxiagora. Javier Kaltzakorta filologoak hitzaldi bat emango du gaur Kondestable Zibi Boxean emakumearen figura euskal baladetan hizpide hartuta. 7 erditik aintzinera aurkeztuko da Euskal Baladak, azterketa eta edizio kritiko liburua eta sarrera librea da. Azaroaren 6tik 19 trafikoaren errententziak aurreikusten dira Iruñako ingurabideko Taxoare eta Badostain arteko zatian, konserbazio lanak direla eta. Norabide bakoitzan erreia bat itxiko da lanaldia zehar, beraz, puntako ordutan ordezko bidetatik joatea gomendatzen da. Nafarroko aran ezberdinetara bizitak eta izokinen eta basafanoren zaintza ezagutzeko jarduerak ingurumenaren agendan, horrez gain Iratiko basoan, barna ibilbideak edo Pitilasko aintzirara txangoak antolatu dira. Nafarroko gobernuak 2019rako zerga neurri buruzko foru lege proiektua onartu du, beste hainbat neurriren artean, merkataritza gune handien gaineko zerga berreskuratu eta langilek enpresan duten inplikazioa areagotzeko onura fiskal berriak ezarri dira. Persona fisikoen gaineko zergan adinekoentzako salbuespen berri bat planteatzeaz gain. Berso saioak errezitaldiak aurrentzako ekitaldi bat, zientzia eta roka uztartuko dituen ekitaldia eta solasaldiak izanen dira 2018ko bersoaroan, ostegunean izanen da lehena.